'Cause I've got nothing on but the radio, and I've got nothing on but tonight. I've got nothing on but the radio, and my heart playing the song that you like. Be with me tonight. Kaixo entzule maitea. Escucha homosexual. Erosi aldituzu ja flop kulturaren bixera eta kikara berriak. Kikara ez zeren eta ez dago salgai, baina bixerak beira zepolitak. Ez diguzu dirua bidali nahi? Bordatuta dago, Bo. Guk bordatuta. My God. Ongi etorriak hirugarren denboraldiko bigarren kapitulura. Aste oso bat pasatu da eta bote dugu osorik estudioan sartuta ilunpean. Izerditan. Así que aktualitate berririko dago, ez dugu jakingo. Izerdi patxetan abuztu gauetan. Bai. Zuen bihotzaren taupada izango da uda honen doinua. Igor bihotza, aire girotua jarri ezakezu pixkatxo bat, mesedez. Girotuko diguzu pixka bat airea, mesedez. Mila esker bihotza. James. Bueno, zer modu zaudete, aste bete pasaden... Karo, aurreko. Astetik. Aste bete pasaden. Oh my God. Oh my God, cafecitos. Oh my God, cafecitos. Jesusen ama. Bai. Aurreko kapitulua, gehitu zen pixkat erdizka, ze kontatu beritzu gauza gehiago. Bai. Eta, karo, denbora gutxi pasada, ez dago beste aktualitaterik. Orduan, kontatuko dizuegu gure uda, gehi, pasaden kapitulan utzi nuen orairean Jone batzuetan ez zitzaidala hainbeste gustatu, eta komentatzera nator. Nahi dezu hasi zure iritzi zinematografikoarekin? Bai. A ber. Jakin, daukotzula zeuri begira, Euskal Herri guztia. Euskal Herri guztia, dabile epaitzen zure irizbide kulturala. No, ez ezkida mierda bat. Nik ez dut ikusi pelikula. A ber, azteko. Ni naiz marikoi ezbitar bat. Egia da hori. First of all, ez dut uste naizela target audience A. Escucha homosexual. Gustetan zatein beste botoi hori. Irakurri ditut testu batzuk ere, iruzkin batzuk honen inguruan, eta ulertzen dut nola emakume asko identifikatua sentitu diren, pues, zaintza kontuarekin eta no seke eta no se kuantos, ni guaren identifikatua sentitu, ze nire kasuan, a ber, pelikula da... Spoiler gabe. Neska bat, bai. Baduela bizpa bat. Esan behar dut Jone. Bere ama hil zen duela urte asko, urte desente, eta bere aitak Parkinsona dauka. Vale. Orduan dauka hor, como dependentzia bat berarekiko. Vale. Orduan alaba egon behar da, como beti prest laguntzeko, beti kezkatuta, como zaintzaren pixua azkenean jartzen dela emakumeengan. Bai. Que igual, horregatik nire han identifikatuta sentitzen zen. Nire kasuan gertzen zidana da... A ber, no esaten duan. Pues es que baldin batzen nire egita, sinceramente, cariño mío, nik... Bai. Ez nuke zain duko. Hori da pixat rebeldia eriketa bat, bai. Porque, karo, nire kasuan, pues no sé qué, ez berdina da. Orduan, karo, jazteko, ni historiarekin ez nuen asko konektatzen. Sin más, whatever. Gero dago, como lesbianismo, no sé qué, guai. Guai. Baina hori. Ez ait gustatu, ze niretzat naizela internet kit ikusten dituela 10 ordu TikTok egunero, egin zitzaidan oso mantxoa. Oso mantxoa ulertzen dut jenderi gustatzea. Niri ez, mantxo egia zen niretzat. Dago estena bat zitzidala bat ere gustatu. Grafikoa delako. Ez, da Jone ezagutzen duenean bere rolletea, bere ligo... Bai, bere interes romantikoa. Ez da romantikoa, así que, bueno, ez da realista. Vale. No, momentu hori. Vale. Ez dakit, ez da gustatu zen más. Hau izan da gure Jone batzutan pelikularen... No, ez dukatu. Nahi duzu kritikau gehiago. Metele. Te voy a matar. Vale. Gero, bueno, ya está. ¿No? No, nahi zenuen jarraitu. Ja, no, es que nire iritzia da. Be my guest. Nire iritzia da, sentitzen dut. Iruditzen dut ere problematika... Como que oso azkar aurkezten da, eta gero ezakit asko gertatzen den. Aha, esaten zu traman. Bai. Trama aurkeztu egiten da, baina ez da trama garatzen. Kontua dak igual... Da bakarrik arazo baten erakusketa ez da arazo baten abordajea, sabitu zaten. Bai. Vale. A ber, bukaeran bai zer, no sé. Vale. Ez da niretzat, sin más, pelikula ez dut txarra denik, ez da gutxegorik ere, baina niretzat, ez da. Sorprendente. Ni naiz, pues, de yo que sé, de la Escape of Demon Hunters. Bai, Barbie la costurera. Bai. High School Musical. O sea, Poco yo la película. Pues pixkat. Bai, Coco Melon. O sea, que hori. Niretzat, ez da pelikula hori. Eta... Claro, nire nintzen con un hype tremebundo, ze mundu guztiari zen esaten, zela hori. Bueno, bere bizten ikusten pelikulik onena,
nik mobil hartu nuen igual 3 zineman. Eta en cambio konklabe ikusi genuenean. En cambio, konklabe, me encanto. Fíjate. Ikusten. Ez nola den bizitza, Beira, ikusi nuen dantza pelikula, ez nuela inoiz dantza pelikula ikusi. Dantza? Eta dantza ditzen da, dantza. Vale. Eta dantza egiten dute, eta ez du inork hitz egiten. Feroz. Inork. Eta ez nuen mobil hartu. Como una woman. Entretenida, biba egon nintzen. Ba, begira dantzarekin. Bai, Lukako interesgarriak, dantzako oso guai. Gustatzen asko pelikula hori. Pues begira. Eta izan da gure filmografia minutua. Hori da. Mesedez, Datorren itzuli astean, gure gana. seguraski, ja ikusia izango dugu Maspaloma, eta orduan ingo dizuegu review bat. Iten dugu filmografia minutu bat. Gustatzen zaizu, nahi baduzue filmografia minutua, erabili gure traola flop kulturakarekin isan, edo bestela bidali mezu bat gure telefono zenbakira. 608 bederatzi bat, 8 bederatzi bederatzi 6. Zuen mezuak beba irakurtzen ditugu Instagram mezu zuzenen bidez, bai filmea gomendatzeko, bai gure bixera berriak erosteko, así que ez ahaztu. Oie, gustatzen zait, gomendatu pelikulak, eta ikusiko ditugu. Bai, Twitterren. Nahi lekuan, bidali, edo MD bat, edo denalakoa? Ikusiko ditugu Twitterren, Emilia Perez ikusiko duen noski, bezala. dena pirateo, todo perfecto. Guk ez dugu ordaintzen ezer. Eso es Osama Bin Laden. Pues sin más. Bueno, zinema ordaintzen dut, claro, porque zinema erezen zara. Jone batzuetan, eta beste batzuetan, geuri buruz hitz egiten dugu. Bai. Bai. Gure uda, azkar, gero pasako gara gai sakon batera. Eta interesantia, porque ez dakit zeure uda, baina nire uda izan da bastante sin más. Nirea ere. Ni badakizue etxe zaldatu nuela, orai burlatan bizi naiz berriz, eta udan izan da, pues, como hori, pues, mudantza egitea, dena prestatzea, garbitzea. No como una woman. My God, cafecitos. Yeah. Baina gauzen interesgarriak eta ezkit, adibidez, uztailan joan nintzen Mallorcara aktuatzera. Egia da. Eta hogien jogurina boroba eta biok Mallorcan show bat egiten, egin zuen La Terremotok antolatu zuen como jaialdi bat bere tabernaren urte hurrena ospatzeko, eta gonbidatu gintuen show bat egitera. Eta honetzen Mallorcan de gratis aktuatzen. Ez que hori da, porque sabitzen zaten oso askar, baina gonzare, La Terremoto de Alcorconen tabernan egiten show bat jogurina borobadekin etxe baten sartuta. No, ba, zen bere tabernan. Zen tabernaren urte hurrena, baina egiten zen como parke handi batean. Egia da, zezenatoki kriston bat zegoen. Bai, imaginatu men Yamagutxin egiten dela. Nahi dezu egin shout-out ronda bat zure ezagutu zituen artista zoragarrientzat? Pues oso majoak denak. Eskerrik asko shout-outagatik. Bai, La Terre, pues lo más, gero ginen bere txean, piscina, dena perfecto, jogurin eta biok disociadas vivas, en plan, zeari gara egiten hemen. I don't belong here. Ja, guztitzen ginen, pues jo que sé, enkabarze, no, en plan. Impostora sindromea? Wow, pixka bat bai. Wow. Baina, bueno, oso guai izan zen, Mallorcako publikoa zoragarria, de repente Mallorca, Mallorca osoa, baina, bueno, pues hortze guan jende guztia, arribitxia beste nirekin. Irla osoa. Todo perfecto. Arribitxi. Oso guai izan zen egia esan, oso pozik. Eta gero, ez dakit, bueno, gero show asko izan ditugu, gubiok. Bai. Egon gara Euskal Herria osotik gure show askaintzen, eta dena perfecto. Nigo naiz nire etxean. Bingoak ere egin ditugu. Nire arrebaren etxera joan ginen, arrebaren etxean urdazubira, eta hasi ginen jolasten Dungeons and Dragons. Beira, zezuek pentsatzen duzunean oporrak, eta aizte gustora oporrak ez, eta zegin duzu oporretan, gu joan ginen urdazubira. Etxean sartuta. Joan ginen, como 6 ordu. Bai. Donibane loitzunera, bazkaldu genuen ondartzan, sartu ginen 5 minuturetara, atera ginen, esan genuen, se acabo. Atera ginen, eman genuen bueltatxo bat, ea zerbait erosten genuen, ez genuen ez erosi, eta itzuli ginen etxera. Ondartza ez da gauza longebo bat. Ez da. Ondartza ez da gauza longebo bat. Osea, nola pasa dezakizue egun osoa ondartza? Behar nuen sobrepeso zedaukota. Sobrepeso! Baina, ondartzan egon zaitezke oso polita da, oso giro ona dago, beroa eta ura eta kerrezala eta kostaltea. Pues beroa dago eta isia eta jazta, baina ezin da ezer egin. Kriston beroa, areak erretzen dizkizu oinak. Jendea oiuka, aurrak jolasten. No seke, jartzen duzu sombrilla azpian ere kriston beroa egiten du izerdi patxetan. Nire usten zaio ondartzara joatea, ez dut ulertzen. Duelo interno bat, gubiok joaten gara ondartzara modu oso desberdinean. Ni joaten naiz bainu jantzia, bainu jantziaren azpian galtzontzioak, toalla bat zieso, eta jazta. Eta zeudakotzu el tendido zero. Eta galdera bat egin behar dizut, nola joan behar zara eta jarri zure toalla, zure kangrejerak, zure sombrillaren engantxia, eta zure sombrilla, eta zure campindenda, eta zure fiambrera,
Eta gero fan 15 minututan. Zein da honen atzean dagoen logika? Lire logika hau da, niri ondartza ez gustatzen. Nik daukat presio sozial bat ondartzara joateko udan, zebertzen ez dirudi udaz dudala disfrutatzen. Eta orduan joaten naiz, bale, toia perfecto, venga, banoa, banoa ondartzara. Cedo. Bale, ondartzara joaten banaiz, ni nahi dudan bezala. Hau da, nik aulki bat nahi dut, esertzeko. Aulkia aztu egin zait. Nik nahi dut sombrilla bat, ez dut nahi eguzkietan egon. Bai. Hortarako bar dut, engantxe bat gainera, hola egiten duzula bueltita, esertzen da. Taladro. Horreta, nire dut nire neberita, oso polita dela horia, Bai. bertan eramate dut ensaladita Ez bada polita ezin ur freskoa, un donuts, dena perfecto. Uretara sartu behar banaiz, eraman bar ditut nire kangrejera, Kangrejera. zeniz naiz uretara sartuko oinutzik, Eta oinutxik. Oso ongi egiten dezu. Garriak, eski jendea ez Bai, bai, dakit. Que naiz una ridikula? Ba naiz. Ez zara. Zara mundu guztia baino listua. Lortzen dudala pizkatxo bat disfrutatzea? Lortzen dut pizkatxo bat disfrutatzea. Orain bai, ordu bete pasata, cojo y me voy. 42 minutu. Cojo y me voy. Ez mobila ezin duzu eraman, ze mobila kriston pia berotzen da. Igual Berotzen lapurtzen da modu bat, dizute, bai. no seke. Zer emango dut? Liburu bat? Liburu bat. Papiro bat? Bai. Ez que ez dakit? Liburu bat areaz eta kresalaz eta udako aire freskoaz eta algaz beteko dena eta gero ukiko duzu areaz zeure oean. Zer nik irakurtzen dut ondartzan eta oean. Ez que nik gertzen zaitze, nik TDAH daukat, nik neu diagnostikatuta. Bai. Baina zik, Medikua zaren enean. Efectivamente. Bai. Baina ni baldin manago ondartzan etzanta liburu batekin, es que me centro más en la que está chillando rondoan, eta edo beste dira jolasten, beste dira kontatzen ez dakizte anekdota eta nina gor belarria jartzen, ezin dut irakurri. Ezin dut irakurri. Ezin dut irakurri. Pentsatzen dut, zariko da gertatzen TikToken. Egia da fan ginela telefonik gabe, gero dau beste ansiedade bat dela uretan sartzen dezu zure oinaren behatz lodia bakarrik, eta jasen dezu lapurtu jate dena. Claro, eta nahi dugu hor egon uretan modo romantiko dena, perfecto. Modo romantiko kangrejerekin. Bai. Eta betaurrekoekin jantzita. Eski beta horrekoak ere ematen dituzu, Bai, gustatzen bai. zait ikustea zer dagoen. Baina ikusten duan arraintxoren bat. Zegongo da. Me encanta, hori me encanta. Neri buzeo, oparitzen bat diraztu rollo mitiko, beta horrekoak tutu batekin. Tutu batekin, ballet dantzatzeko. Snorkel esan nahi du. Tutua euskaraz. Bai, euskaraz bai bindazta grazia. Maria muy feliz, benetan. Vale. Oso zorion txoa, egingo zenitaket. Bidali zeuen snorkelak Twitter bidez. Zeniateke. Eta egon ginen, Donibanen, ondartzan, eta gero joan ginen etxera. Joan ginen podcasteko lagun batekin xalon. Ezi gainera, barkatu. Toma prokula. Barkatu, eske. Barkatzen zaitu. Donibanetik joan baino lehen. Egunero barkatzen zaitu. Eske zin dira jan hasta brava batzuk. Eski joaten gara, taberna batera, unas bravas edo lo que sea, no, se ferme. Ai, chica, de verdad. Benetan, se ferme, dena ferme. Atxaldeko lauetan. Dena ferme. No entiendo. No entiendo. Orduan, noiz jaten duzu, dena itxita atxaldeko lauetan, noiz jaten duzu zerbait. Pues nada, pues ala, etxera. Ez zerkan gabe, ez gaten dut, izozki bat, ez dut izozki bat, nahi ditut, brava batzuk. Izozkia arearekin. Arearekin. Bueno, jange nuen izozki bat oso ona. Ez zegoen ona. Zen horrelako txikia balio zuen euro bat 50, eta zeukaten bakarrik como lau zapore, eta ez zitezkidan gustatzen. Oin bai, kontraargumento, gure bizitzako brebarik goxuenak janditu ondartzan. Baino Salouen. Salouen, emakume, 80 urteko emakume batek prestatuta bere eskuekin paperezko plater batean. Eta zeinen goxuak zeuden. Oso goxuak. Baina, bueno, ondartzatetik... Txiringito, gora txiringitoak. Nina ez txiringitera. Txikitero bezaren ez txiringitera. Txirigotera. Joan ginen etxera xarmarekin, egon ginen Dungeons and Dragons jolasten. Nahi duzu azaldu entzulei zure esperientzia jokoan? Dungeons and Dragons da rol jolas bat, non bazara como kriatura bat, zerbait, eta badago historio bat, eta badago pertsona bat gidatzen duena, eta bertzak rolean jolastu behar dut. Horixe bera. Pues imaginatu, lau travesti edandak hortara jolasten, nik uste dut ez duela inbeste barregin inoiz. Egin zenun beharra mordo bat. Esango zenuke dela nire gidaketa lan ekspertuagatik. Como una woman. Zure gidaketa lanak, alkolak, eta gure grazia naturalak lagundu zuen. Eta hori izan zen pixka bat gure uda. Ba, ez dugu gero gehiagorik egi. Pues hori, showak, dantza... Dantza? Azu. Ni dantza. Nik ez. Jazta. Pasain azte buran gunitzen Portaventuran, oso guai, Halloween. Portaventura... Lo Halloween bai baino, Portaventura bai baino Halloween Portaventuran como muy sin más. Kalabazak eta eskeletuak eta mobidak.
sin más. Bai, ezta. Eta jazta, eta hori izan da dena. Pues hori izan da gure uda. Bagoazen gaurko gaiarekin, dela Errezezioa. intentsoa eta dela... Aurkeztuko duzu gaian, favorez? Bai. Lehen da bizi berri txar bat daukat gure entzule guztion zat, baina ez da berri txar bat, simplemente realitate sozial bat da. Errezezio batean gaude. Errezezio hitza elujarren edo. Igor bilatu errezezioa, mesedez. Errezezio kultural, ekonomiko eta sozial batean gaude, hainbat faktorek eraman gaituzte egoera honetara. Je suis désolé. Baina orain behin egoera honetan egonda ezin da ezer egin, baizik eta errealidadea aurrekonoziru. Bizitzan, historikoki mugitu gara errezezio eta progresioaren artean, eta orain penduloa beste aldera dario. Eta errezezio honen hainbat Atzeraldi edo atzerapen kultural, sozioekonomiko. Guztaren jat gehiago atzerapen, literalki oso indikatiboa da. Hainbat indikadore, berriro ere euskeraz. Hainbat erakusle, hitz egingo ditugu gaur. Deskribatuko ditugu. Batzuk serioagoak eta beste batzuk ez. Hau da, guk gaur egungo kulturan, gizartean, dena delakoan ikusten ditugun elementuak, erakusten digutenak, atzeraldi edo atzerapen batean gaudela. Kontserbadurismo orantzko osilazio kultural baten. Hau gehiagotan gertatu da, orduan patroi oso identifikable bat. Nire ustez orokorrean gertatu da gauza bat. Dela, eta hemen ja podcastan aipatu dugu baino gehiagotan nostalgiaren masturbazioa. Bai. Eta uste sartu digutela enbudo batekin nostalgia, eta itzuli dira ez dakizen bat telesail, eta itzuli dira pelikula zaharrak, eta itzuli dira musika talde zaharrak, eta itzuli da ez dakit nor, eta itzuli da bestea, dena itzultzen ari da. Eta uste dut hori erraminta bat izan dela itzultzeko fascismoa ere. Baina eskau beti da gertatu da, berpizkundeak goraipatzen zen lehengo gizartea, fascismoan goraipatzen zen lehengo soziedadea, eta orain fascismoan goraipatzen da lehengo soziedadea. Baina oso... jendia hil egiten da. Orduan, ez die gelditzen testigorik lehengo gauza txunguak esateko. Orduan, nik esan nike, lehen dena zan hobeto, ez dozu gogoratzen, behira, kuentame. Eta jendiak sinetxe egiten da. Baina kontua da zidirela en plan, que guai High School Musical. Que guai Hannah Montana. Que guai Franco, ¿no? O sea, izan da como, hola, en plan, Bai, horrela justo izan da. Eta horren inguruan hitz egin behar dugu. Nostalgiaren asuntua beti da, arriskutsua, zen nostalgiak badakar intrinsekoki barruan polizoi bat dela oraingo egoeraren amore ematea, pixka bat. Bai. Badakitu zeda dena, en plan, nahi dut itzuli ikusten nuenean RBD telebistan, eta leiz pakete batek 20 centimon kostatzen zuen denboraldira. Eta duan, ez zare konturatzen ja guztiz damutu egin zarela eta amore eman dezula, eta jeitsi dituzula belarritxuak, eta zaten dezu, gelditu binaz hemen, nola zaten da, amesten, eta ez dut ez zare egin behar. Horregatik historikoki nostalgia bada oso irristakorra den, como malda bat, eta erori egin gara. Es que gizartea pasa izatera nostálgica de Disney Channel a ser nostálgica del régimen. Hala izan da. Eta hala izaten ari da. Eta orduan, inoiz baino gehiago egon bar gara, astunak izaten eta borrokatzen, eta leku guztietan esaten marikoia gara, eta travestiak, eta no sé qué, por las precarias, por las no binarias, por todo, perfecto. Bai. Badakizazken bueno, zinaz. Zer esan behazun? Ondo direla ni funatzen isan. Pues egon pertsona islamofoboak. Pues egon dira. Wow. Pues hor daude. Sin más, wokismoa hemen gaudetaz goaz inora. Argizan. Baina, bueno, aipatuko ditugu orduan elementu batzuk. Bai. Aipatu du, hau ez da nire originala, hau aipatu zuena prengak eta jendezok aipatu du, eta da nire ustez, adieraz le nagusia, zalantzari gabe, dela clean looka. Alakatrans! Clean looka, beige kolorea, koloreri gabeko jendea, kolorea aspergarria, dirudi gaudela... Korporatibismoa. Bai. McDonald's en... Iparraldeko Korean. Nola ditzen da, Nafarroa berea, baina da Nafarroa Korea. McDonald's en rebrandina, que McDonald's pues sin más... Bueno, marka guztien rebrandina. Bai, baina ipatu bat duen McDonald's oso paiasila izan da, eta bai dia sionistak, así que hemendik pues zute bat opa diet. Baina horretaz gain, egin dute rebrandina, eta agliatelak egin dute rebrandina, dena da grisa, dena da laua, dena da lausoa, dena da diafanoa, ezerk ez du personalidaderik. Ez du personalidaderik, ez du arreta deitzen, ez du ezer... Ze ikusi dugu ekonomikoki rentableagoa dela. Eta honek badauka zer ikusirik non en plan dekorazio zaratatsuagoak
garestiagoak dira, eta normalean garbitzeko Ez garestiagoak. da egia, Vale. Garestiagoak ez dira. Ez. Ziori dena zen plastikoa. Ja, hori egia da. Zuk uste duzu gure, nabiz nire arreba, larogeita margarren amarkadan jantzten zituenean como zazpi kamiseta eta zinturoi bat, da no seke, hori zen garestiagoa, hori zen dena plastikoa. Garestiagoa da Hermes poltsa bat, jende hori dago, zakiak zurrupatzen Hermes boltsa bat lortzeko. Hori egia da, asko itzuli da bebai, Recession Indicator, asko itzuli da markean eta aldak izuraren goraipapena. Itzuli da asko rollo. Estatus simboloak. Hori Gucci, no sé qué, bai. como markak lortzea, como no sé qué, como todo perfecto. O sea, Estatus simboloak. Izan genuen Jeffree Star bere Gucci txandalian, baina hori izan como gauza ridikuloa, zen McDonaldseko paiasua. Eta hori mundu guztiak nahi du Hermes poltsa bat superitxusia, Birkin poltsa bat superitxusia, 15.000 euro gutxienez. Pero zubaizu gainera Hermesen erosteko, sartu, joan martzarela dendara, gastatu ez dakit zenbat diru, bertze gauza batzuk erosten zuezen zera joan eta Birkin poltsa bat erosi. Zu joan martzara, erosi zapi bat, erosi sandalia batzuk, erosi no sé cuantos, eta orduan, igual, saltzaiak esaten zu, aizu, badut gauza bat zuretzat. What the fuck? Nik hau esnek izan. Bai, eta orduan sartzen zara como lista batean, eta orduan ja asaltzen dizute zerbait. Egin neike alegato bat, egin neike aldarrikapen politiko bat gure podcastean, gure espazionean. Jan behar ditugu. Nun dago nire kamara, hemen dago nire kamara. Kaixo egunan. Escucha, homosexual. Alokairuan bizi bazara, ze hostiatarako nahi dozu Hermes poltsa bat? Ez badozu lortu handikan lan kontratu indefinido bat, ze hostiarako nahi dozu Hermes poltsa bat. Ez badaukatu ziurtatuta zure eta zure pertsona maiteen eta gertuen etorkizuna, ez daki, en plan, badakit estatu signifikante bat dela eta oso guai dela eta tal, baino prioridadien desegipena oso ona da fascismoarentzat. Ja, baina ez dago eta esaidazu ranzio nahitzen edo ez, porque pixka ranzioa izan da. Ranziatu egin naizela. Bai, pixka bai ze azkenan ez da jendearen errua, pues es que igual jendeari sartu diote buruan Hermes poltsa, pues gainera encima ez da bere errua. No, ez nuen egin nahi victim blaming. Ja, horregatik. Egin behar duguna da, jan, beratxak, you know what I mean? Bai. Eta Debore. Eta jazta. Osea, eske da nazkagarria. Itzuliko gara clean lookera. Clean looka da, horai oso modan dago, hile guztia como atzera engominatuta, edo larraian medio dena engominatuta eramatea. Mundu guztia dago igual, como zero personalitate, koloreak dena dago beixa, eta kaki, eta marroia, eta cherry look, eta no seke, eta... Clean girl aesthetic. Clean girl aesthetic. Osea, en plan, zaratarik gabe, literalmente zure begietan, itzuli dira beste indikadore bat, nola ditzen da? James, nola ditzen da? James! Ariana Grande nobixua, oso handia zen, oso handia zeukan, bueno, tipo honek tatuai guztiak kendu ditu kirurgikoki. Oh my god. Kendu ditu. Tatuaiak kentzen ari gara. Jendariak ari da tatuajak kentzen. Egia da. Eta... Clean look aesthetic. El McMenú rorro. Bakitzu, osea, horraino, heldu gara, ze transwaifismo asuntua, Nara Smith bere txian egiten bere semientzat Choco Crispies desde zero, bakitzu, eta tema guzti hau da, literalmente, propaganda fascista. Goratzen dezu ingeles klasian erakusten zituenean, en plan, gaur, azalduko dizkizuegu frankismoko iragarkiak. Hau, ketchup botila hau, hain erraza da irekitzeko zure emazteak ere irekitzeko kapazitatea izango duela. Itzulien gara. Itzulien gara. A Pablo le apetecía una botella de ketchup, hori da. Itzuli gara, osea, trad wife, osea, pentsatu 50. hamarkadeko ama tradicional bat, rollo con su vestidito, eta mandarrita, eta los rizos bien hechos, eta España gorriego izteko zazpiter ditan, itzuli gara hortara. Eta honek, nostalgiarekin, zerikusi asko daukaz, ezuk nostalgiarekin marrazen dezu, irudi hau, paso, lehenengo pausua, bale? Nola da, zein nire tutorial musika, bale? Kaixo, ongi etorriak fascismoaren klasera. Lehenengo pausua, egiten dezu marrazki oso polit bat non dena ongi doan, bale? Lehen, aintzinean, dena ongi zijoan. Bigarren pausua, orain, dena gaizki dago. Hirugarren pausua, itzuli behar gara, atzeruntza. Zer zegoen atzean? Inflazio gutxiago, beste baldintza desberdin batzuk, ez geunden hain janda, potxo que sea adimen artifiziala eta beste gauza predadoriengatik, baina hori guztia ignoratu behar dugu. Badakitu zer behar dugu, zure emazteak mandarra bat jantzea. Esplikatzen naiz. En plan, justo goraipatzen dira nostalgiko guztia jartzen diozu jendiai agoan, baina gero goraipatzen dituzu bakarrik frankistak dien gauza. Claro. Ze jende nostalgikoak ez dau soltau bihar ia. Ba, ez lehen zer egiten ziren oso ongi, matxinadak. Horixe bera! Eta hori ez da goraipatzen. Horixe da nostalgia.
Hor nostalgia ez dago. Sindikalismoaren nostalgia? Todo binabo! Infojobs ixtearen nostalgia? Nun dago lehen ez zegoen Infojobs? Me cago en Dios. Beixa ere oso modan dago, baina beixa, adibidez, baizen hori nor jantzen dut orai beixez, beix kolorea. M de amores. Ez, aurrak. Aurrak, osea, bebe. Non bainari. Bebe, aur txikitxoa jantzen dituzte beixek. Eta esango zu, wow, zen ongi, generorik gabeko arropa. Igual zaila generoa, Ze jende ribil eta horiek egiten jarraitzen dute. Baina gero jantzen dute beixez, baizu zergatik, beren etxeko estetikarekin jarraitzeko. El niño me pega con el sofá. Osea, jantzen dute beixez, ze arroxa jantzen badu ez da ongi gelditzen etxean. Ez da ongi gelditzen etxean zure Instagrameko argazkiran. No, ematen dut ja boomer bat. Baina... Eta gauza bera dekorazioarekin, Nire ustez, atzerapen elementu argi bat da, jendeari zaiola gustatzen gotelea. Da super divertigarria gotelea. Da super estetikoa, dauka hor kolore bat, dauka zerbait, sortzen du tekstura pixka bat, sortzen du zerbait. Jendeak nahi du dena txuria eta lixoa ospital bat izango balitz bezala. Eta jendea dabil, baino, beren larruak entzen, etxe txuri bat izateko. Baina gotelea gustatzen zaizu. Kriston pila. Bai. Nik etxean, gotelea. Etxean daukat gotelea, etxean dauzkat molduras, zepolitak. Moldurak oso ongi, Marcos y molduras, hori oso ongi. Bai. Baina gotelea? Neri me encanta. Zegatik? Porque me ematen du textura, gauza lixoak dira aspergarriak, gauza lixoak dira tristeak. Pareta txuri bat lixoa, ez du zertarako balio? Jarri textura, begira hemen baitugu puntutxoak, ze divertigarria. Egia da. Puntutxo batzuk. Guztiz autoestetiko kultural ideologiko batengatik. Eta kuadroak, baina nortasunarekin, zizki kuadroak dirudi direla, dakize. Adimen artifizialez generaturiko kuadroak. Bueno. Adimen artifizialez generaturiko marlaski bizidunak zure seme alabentzat. Nik nahi dut itzultzea posterrak, nahi dut itzultzea jendea hile urdinarekin, nahi dut itzultzea jendea zenean bisexuala eta poliamorosa, nahi dut itzultzea jendea zenean veganoa edo vegetarianoa eta ateratzen zen borrokan bere familiarekin. Nazkatuta nagoza, jendea aspertu da, jendea gazta veganoa, jendea gazta vegetarianoa, jendea da orain monogamiaren defendatzailea. Ze hostia da hau! Eskerrik asko etortzeagatik, ze jarri dazu bandejan nik neukan puntuetako bat dela, ikusi dudala ambiente ezkertiarretatik tendentzia hau, eta ez dut kondenatu nahi sub Alakatrans! Ze oso maja da eta oso simpatikoa da, baina uste dut etorri dela jende honen jarraitzaile den pertsona bat diskurso honekin de, no seke, es un circo, ze gauzak ez dituzte toleratu nahi, ze, erosotasuna zaindu nahi da, eta orduan, entorno ezkertiarretan, bai ikusten dut diskurso hau de, ama, hile urdina eta bisexual eta vegano poliamorosuak, que circo que cansada estoy. Wokeismoa. Woke moment. Eta hau, zegertatzen da, ezin dela ironizatu mundu honetan, eta hau, humorista bezala, borrokatzen ari nahi zen, borroka bat da duela denbora asko dela, ezin diela gauzak satirizatu. Ze jendia, nire barkamen guztiarekin, tontua da. Orduan, zuk satirizatzen badezu gauza bat, esan duzu, kantzautan nago, eta mala praxisa dago ezkerraren gainean, eta badago jendia ilea berdea dukan, eta oso astuna dela, pues egongo die. Baina guztiak ez. Eta nahiago dut astunak izatea ezkerreruntz, esatia zarela vegan solo poli hilabian puti, izatiana astuna eskuinera, baina... Ja, baina kontua da, horrezen duzula kulpatu jendea. Kulpatzen dute? Oso gaizik kulpatu behar duguten, ja izatea tontuna. Osa, kritikatzen dugunean tigrillo... Horixe bera. Bale, egiten duena oso ongi dago, baten digu latxe edo lo que sea, baina dena perfecto. Edo kritikatzen dugunean pertsona bat, astuna delako kritikatzen dugu astuna delako dena perfecto, baina jendeak ez du lertu behar hori dela norma bat. Horixe da. Orduan, ezin duzu kritikatu edo justifikatu, ez tekin dara zan. Sin más, tintatu hileak, atera kalera ridikula batzuk izaten. Atera con una raíz de 6 meses. Atera dena, hilak iskalita, dena perfecto. Provoke society. Jantzia roxa, koloreak, atera kalera, insultatu jendea kalean. Ze, hau bada, eta gure kapitulu hau da superadoktrinatzaile eta superarroanago, baina hau bada dena pixkat zare bat, zezan nahi dut, jo que se, langabezian... Izan ridikulas. Baina zene, dena dago sozialki interkonektatuta adibidez, langabezian bazaude, lan bat lortu nahi badezu, normatiboago izan behar zara, lan hori lortu dezunean zure harima kanporatzen eta normatiboago bihultzen, separatzen zara jende ez normatiboaren gatik langabezian dagoen eta azten zara esaten, amak ez zirko, eta gero erortzen zare eta zaude Partido Popularraren mitin batean. Ba, nik ez dut kritikatu, nik lanaren kontuan ez du sartu nahi,
Ez da, nahi nuen esan Nik zorionez intersekzionalidadea. nik zorionez dut hori pasa, orduan ezin dut hitz egin hori buruz ez dakit. Baina, tio, ni ere joan naiz lanetara, eta esan dut gizona naizela ez nitzenean, edo denelakoa, baina ez dut nire estetika aldatu, eta ni joan naiz marika hemen tatuatua, eta ikasle galdetzen dut, zaten ez soy marika. Ja. Ike, bale, nik zortu nahi izan dut, Bai. nik zorionez ez dut, ni privilegioak izan ditut, eta orduan erresago izan dut hau egiteko, baina esan Bai. nahi dut. Tio, igual zait lanean ez, baina tio kalean, Bai. lekuetan, nortasun bat izan, tio, ez Provoke dakit. Society. Provoke Society, izan itxusia, no sé. Nizki nago benetan kezkatuta. Osa, nire exkuadrillako jendea, zela como super woke moment, edo no sé qué, eta Bai. bisexualak, orain denak dira, edo gays, edo heterosexuales, inorez da vegeta, jendea dabil como beren bizitza egiten, eta sin más, eta tio, jarraitu behar dugu borrokan, ez dakit nola esan, eta jarraitu behar dugu oiukatzen, eta jarraitu behar dugu tatuatzen, eta jarraitu behar dugu, ez dakit, nago benetan gaizki. Baina beti gertatzen da, eta zure aitzak txikitan esaten desunean, nagusia egiten zarenean bihurtuko zare konservadoreagoa. Da porque da borroka konstante bat, revoluzionarismoa. Baina badago jendea da bilela beti borrokan. Badago? Eta oso ongi iruditzen zait. Baina mundu guztia ez da heltzen. Joder, Ez tio. dut kondenatu, Baina nik berdiro ere ez dut egingo victim blaming, baina energia ezkerratik batez ere bideratu behar dugu gorrotatzera operazio sistemikoa. Ez gorrotatzera tigrillo. Claro. A ver, eta kritikatu ez dakegu modos a risas, no sé qué, Paul Finn dirudi la llama de Cuzco, no sé qué, dena Es que bat dirudi perfecto. la llama de Cuzco. Eta ongi dago, oza, ez que ezin dugu komedia galdu ere ez. Ez. Baina, ulertu behar dugu komedia dela. Bai. Ulertu behar dugu hori dela. Ulertu behar dugu gure etxaia ez dela Paul Finn. Gure etxaia da patriarkatua, gure etxaia da clean looka, gure etxaia da beixa. Total. Gure etxaia da hori, ez da hau. Hau kritikatzen dugu, baina, pues, como, yo que sé, zatena zure lagunekin eta kritikaz a otra, lo que sea. Bai. Ya está. Eta, bueno, bullyinga eta no seka, beste kontu bat da, baina, bueno, esan nahi dut, tio, Beste kontu, eta sakona, bai, eta Bo. ez sartuko hortan, esan nahi dut. No. Baina hori, en plan, galdu dugu hori. Osea, duela 10 urte, denak ginen, koloretako hileekin, eta emoak, eta arraroak, eta animal print, eta joaten ginen, eta no seke, eta esaten genuen, eta oiuka, eta debatitzen beti, familiekin, eta orain galdu da dena. Bai. El buen rollismo, una puta Espain mierda. berdearekin ogia erostera. Nik gaten nintzen Illa Arrosarekin, Espain berdearekin eta leopardozko txamarra batekin unibertsitatera. Bai. Eta orain ez dakit egingo nuken. Disruptiboa. Orain ez dakit. No, hate crime. Eske? Bai. Bueno, etorri naiz. Eta normalizatu da leopardoko, mogoia. zebrareko txamarra batekin, baina esan nahi dut. Tio, itzuli bar gara hortara, mesedez. Ez dingara erori hortan. Bai. Eta Gehien bat, behin, esan? hemen egon garenak. Noski. Ez dakit. Osa, orain jendea ez dena vegeta? Ja jendari igual zaio dena? Baina, bueno, ezin dugu Sobre bota. todo desmotibatuta gaudela, desmotibatzen gaituztela. Baina jo que se, tio, no? Ez dakit. No sé. Esan Ya está, dudan bezala, erresazio batean gaude, hau erreala da, orduan gertatuko da, momentuen baten ondo egiten baditugu gure etxeko lanak amaituko da, lehenago, onegi egiten baditugu. Beste elementu batzuk. Kapituloaren tonuz aldatzen, Perdona. pasatuko gara gauza lightago batera. Nahi dute aipatu gauza oso berazi bat. Aipatu dezu zure Espain berdea eta zure hilea arroxa. Eta aipatu nahi dut erreferente bat eta fenomeno kultural bat. Zuko dakizu erresazio kultural hau eman den beste ambito bat dela musika. Musikan? Eta badaki zer esango duzun. No, Eske ez ziur dakizu, nago, ez dakizu. ziur nago. Ez zaude prest. Musikan egonda atzerapen bat. Egonda country musikaren igoera bat. Hori zamarrun. Baina, ez nazazia vale. egin handik. Ze countrya... Badago tupe batekin igota dagoen emakume bat Lana del Reyren kopia dirudiena eta esaten duena nire eskubideak galduko nituzke zurekin egotea arren. Ta hori da como propaganda makina oso merke bat eta tal, no seke, baina nahi dut aipatu gauza bat eta nahi dut aipatu guretzat referente oso importante bat izan den norbait. Itxoin, Ez que itxoin behar dezu ez dakitzu zer jarri duen orain bertan. Oh my god, cafecitos. Oh my god. Txoin, Eta oinken duket, baina entzun hau. Jeffree Starrek atera du bere country abestia kontribuiruteko gure erresazio kulturalera eta erakutsi nahi nizun. Wow. Hau da Beauty Killer Wyoming version, txabal. Wow. Akaskarla. A ver, Jeffree Starren inguruko kapitulu oso bat duzu, ez dakit lehenengo bigarren denboraldi dut, bigarrenean? Bigarrenean, baina... Baduzue oso interesgarria. Baina eske ez du amaitzen, Ez bere du amaitzen, historia. osea, gero eta naziagoa dago. Horai egon da,
hilden fascista hori gora ipatzen. Charlie Koch, bai. Esaten, buah, jedia da, ez dakit esan barko nuken. Sartu Jeffree Starren Ez dakit, TikTokian ez dakit bestela. errepikatu beharko nuken. Esan duena. Bueno, igual du. Hau, Jeffree Starrek esan dakoa, Bai, kakotxak irekitzen ditugu. zientziak, bueno, sin más. Berak esaten du, biologikoki, txakurrak dira edo arrak, edo emeak. Eta zu, txakur ar batik entzen badizkio zu barrabilak, ez da eme bihurtzen, ez? Imaginau gauzarik konservadori. Alakatrans, no. No es da, A ver. su puta madre! Horixe bera. Bai. Imaginau munduko gauzaik Wow. konservadorianak eta como kantzauenak, bain dabil Jeffree Star Wyomingen bere baserrian gauza honik esaten sei irrelevante bihurtzen ari da, eta Jeffree Starren identitatea beti danik izan da kontrarioaren figurarik merkiena. Duan, zer ematen da, besangot bestia, eta esangot, naiz diferentes, naiz beste neskako bezala. Ta orain, Alderantziz por gizon bat. desgracia, eta hau da, de hecho bai, por desgracia, hau da beste atzerapen adierazle bat, oso euskara garbian esaten den bezala, dela reakzionarismoak lortu duela xurgatzea identidade faltsu como rebelde hau. Badakitzu, en plan, betidanik izan da rebelde literalmente las precarias, las no binarias eta ilea berde aukitzea, baina orain haiek dabitzate diskurso honekin de eske ez gaituzte onartzen, eske silenziatzen gaituzte, eta benetan askatasuna nahi badezu, no sé cuantos. Queda como, en plan, ematen badizkiozu bi buelta, kontuatzen zare bazofia bat dela, baina lehen aipatu dudan bezala jendea oso kantxatuta dago bizigarelako inflazioan eta krisian eta langabezian eta etxegabezian, eta orduan ez dauka energia bi buelta horiak emateko. Orduan, victim blamaz mesedez, bideratu zeuen gorrotoa Jeffree Star eta Peldañosen gana. Total. Ze Peldaños ere aipatu genen aurreko kapituluan, Bai. eta nik aipatu nuen beste elementu klabe bat errezesio edo atzerapen hontan, dela M de Amores. Eta bere ama, eta bere ama fascista. Osea, izan dira niretzat ere elementu klabeak haiek eta beste asko, Ze hasi dira normalizatzen, Bai. normalizatuta ez den gauza asko, pues hori. Get Ready With Me joateko kofradiarekin ez dakiz ze hostia mierdara, Bai. eta jantziko dut hau, eta no saka, eta no sé cuántos, eta normalizatzen hori dira gauza. Puesta de largo. Osea, bere alabak bete zituenean 18 urte egin zuen puesta de largo. Dela festa bat, non, neska guztiak berdian soineko luzearekin eta gizonak trajez jantzita. Osea, Eta hola? tradizioarekin eta folklorearekin, Hola. beti erortzen gara, toki honetaran, onda en plan, baina ez da gure kulturaren parte, bueno, baina gure kulturaren parte bebe gu. Ez que gauza Gare asko. gu, gure Eta kulturaren gero, parte. eta gero amorra ematen dit, porque eske jende hau simplemente da fascista, eta da en plan, eska respetatu behar dituzue, zein iskera guztiak, erlijio guztiak errespetatu behar dira, eta zuk errespetatzen duzu jilaba? Erlijio guztiak errespetatu behar dira uste dut ez dutela esaten. Esaten dute Bai. bakarrik benetako. No, zein iskerak erlijioak errespetatu behar dira. Ah, pues beira. Pues ez da. Pero lo que les interesa. No, claro. Porque lo que les interesa no respetan. No, claro. Es que asko, tío, eta normalizatu dugu hori ikustea. Asko ikusten dugu como karikatura bat izango balitz bezala. Nik enbedamorez ikusten dut ikusiko manu bezala piolin. Ah, nik mordo bat. Bai, Baina gero jendeak super ikusten du como deskonektuta. super konbentzituta eta en plan de, oh my god, que guai. Bai, hori beti kostatzen zait sinistea. Ba, gertatzen da. Badakit Osea, a la gertatzen vista dela, está. eta gero, en plan, de aquellos barros, pues hau gertatzen da, baina kostatzen zait sinistea jendiak, benetan partekatzen degula planeta bat, jende honekin. MD Amoresekin partekatzen dugu planeta bat. Ez da iaz generaturiko monigote bat. Bai. Iaz generaturiko monigote eta hitz egiten. Ez dakit aipatu genuen podcast honetan, Soraya Arnelasna alaba. Oh my god, ez dakit. Viralizatu egin da, egitear den pinguinoaren dantza, baina bueno. Hau da beste errezezio baten adierazlea, nik uste dut baiet. Hombre, pedofiliaren... Bueno, hori bada parte. Baina, nik aipatu nahi nuen gauza bat dela popularki ezarrita dago errezezioa edo atzerapen kulturala dela, kakotxen artean, periodo oparo bat artistontzat. Zergatik, porque jendia puteauta dago, eta jendia puteauta dagoenean, behar du eskapismo gehiago, eta behar du fikzio gehiago, eta behar du kultura gehiago. Eta hau da nire urrengo faktorea dela, ez dozuna baritu azken urte hauetan dagoela askoz ere fanfarria gehiago Oscar sarien inguruan, pelikulen inguruan, eta fikzioaren inguruan, eta nire, en plan, gauza guzti hauek, edo personalidade publikoa, en plan, jendiak behar dau gehiago,
eskapismoa, eta hori, pues, alde batetik guai, porque arteak oparatzen du, baina, klar, arte guztiak, enbede amuresen arteak, ere bai. Orduan, Osa, ez esan ez du alfombra gorriak. Ez, esan nahi dut, geroz eta zarata gehiago, en plan, lehen, kulturaren fletxa puntan zegoen konversazio guztia zen eskubideak, eta borroka, eta identitateak, eta tema, eta literalmente olimpiadetan urrea irabazteko gerra sutsua. Eta orain, konversazio guztiak dira, ikusi dezutela bu berria, eta hau da, boomer berriro, baino, nahi dut adierazi hori, eskapismo igoera bat, ari dela, gertatzen kulturan, ze berriz ere, amore eman dugu. Pero que es que jendearen zata ideologia kontua Palestina defendatzea du ez. Ja, hori nork esan zuen? No me meto en política? Badakit nork esan zuen no me meto en política. Perdona, ahora esa diva. Melodik esan zuen ez duela politika. Izegin dugu, nahi dozun guztia inguruan, baina politika inguruan ez. No, es eta que badakitu ze, zilegitasuna ematen zaiola honi? Bai. Pues ya está. Es que normalizatu dugu jendak esatea, ez dugu hitz egin behar politikaren inguruan, es que enbeste politika. Porque deprimentia da. Ja, tio, baina hitz egin behar da, eta defendatu behar da, eta oiukatu behar da, eta dena. Claro. Eta nik faltan motatzen dut, alfombra gorrietara jendea joaten ziren interesgarri, eta jendak itzen ordinariet batzuk, eta joaten ziren itxusi, eta joaten ziren no seke, orain? Ikusi duzu zinemaldia, ikusi duzu Oskarrak, ikusi duzu dena. Mesez, eta favorez, nire ematen dit negargura. Bastante negargarria. Dena grisa, dena beige, dena txuria, dena belta, dena clean look, dena americana. Hostia. Zema demora goiez? Pero es que incluso Met Gala. No, bai, Met Galaren kategoriak bai izan dira geroz eta. Incluso Met Gala galdu du bere interesa. Tio, behar dugu, eskerak baitugu artistak, pues jo que se Chapel Roan, Billy Porter, no sé qué. Baina mesedez, behar dugu beste Lady Gaga bat, behar dugu ez dakit. Beriz itzuli behar gara al mostacho, ez dakit, baina zerbait behar dugu ya. Al mostacho, literalmente mi biatabatako mostatxua oso importantia da. Nik esan nahi dut, igual zure bizitzan konturatu zara politikaren inguruko elkarrizketek ez dutela zentzu handirik, ze amaitzen dezu puntu baten non ezin dezu esaregin ze egin ahal izango zenukeen guztia ilegala da. Eta berriro ere aitortu nahi dut flop kulturatik inoiz ez genuela goraipatuko instituzionaren aurkako violentzia ondo baitago bakarrik instituzioetatik herrietara datorrenean. Eta horregatik usteot jendiak ez dauela politikaren inguruan hitz egiten. Zer, maitzen dezu ze, zure hitzebakin hitz egiten en plan, pues está mal todo, pues ya ves, zeingo dugu. Tio, pues ez, lehen nola bukatzen genuen, oiuka familiarekin, jendeak ez dure egiten. No, nik ez dute egin. Nik ez dut nire familiarekin afaltzen egu berritan. Pues hori ondo dago. Pues ez. Está bien, claro. Buen rollismo. No, en plan, es afaltzia, esate ondo dagoela. Está divertida. Sin más, ni beste elementu bat aipatu nahi dut. Aipatu elementua. Ze bale ari gara hitz egiten fatxei buruz, bale ari gara hitz egiten dena perfecto. Ez hain fatxa, oza, esan egut, eski clean looka mundu guztia. No, marko ideologikoa mugitu egin da. Eskertiarrena orain, lehen baino, eskertiar gutxiagoa, esplikatzen nahi, en plan, ideologia mugitu egin da. Lehengo fatxak ez ziren, oaingo fatxak bezain fatxak. Oin fatxagoak dira. Egia da. Ze lehen, zuk esaten bazinun, esan gauza fatxa bat. Modu publikoan box defendatzen. Hori, lehen, zuk modu publikoan box defendatzen bazuen, zure karrera amatau egiten zen. Amatau, bukatu egiten zen. Orain ja ez, ze marko ideologikoa mugitzen ari da. Eta zuk esan zen ezake, adibide bat jartzearren, kultura musulmanarekiko gauzarik desinformatu eta tontuena, eta jende osuak esan gotzu, no, está divertida, está bien que lo haga. Que bien que lo haga. Está divertida. Eta hori. Bestia esan que bien has hablado mío. Vale, hori hitz egin dut ere, nola honek eragin duen, incluso gure arteari, drag arteari. Nik drag artean ikusi dut atzerapen bat. Utzi dugu originaltasuna. Utzi dugu nortasuna. Ez guztiak esan nahi dute, baino. No, baino, normal, saritzen dena. Berriz saritzen da, berriz baloratzen da, argala izatea eta femenitate hegemonikoa, que ez dago gaizki hori, esan nahi dut. Osa, errua edo, ez da hoiena. Errua da, jendeak hori baloratzen dura eta hori espero duela. Eta tendentziak existitzen dira, baina tendentziak badute arrazoi bat. Eta orduan, tendentzia izaten bada berriro ere el pez, eta hau bada los Javisen kulpa, esaten da, eta ez bakarrik los Javisen kulpa, los Javis badire struktura handiago baten parte, eta dena delako. Baina badakitu zer uste dodan gertatu behar dela, predikzion en exclusiva. Hemendik 3 urtera, beste renaissance bat egongo da klubkidena, jendiak grafiko margotuko da baien aurpegia itxusitu egingo dira, gauza artistiko eta libogeriagoak egingo dira, eta jendiak berriz ere, egingo dau
hau lehen da bizi ikusi izango balu bezala, eta denak itxusituko gara berdira, ose pendulazio asunto bat da. Justo artean, eta justo gure artean dela oso espazio zurrun bat non somatzen ditugu tendentzia hauek, gertatu izan da betidanik. No sé, neri... Que ez da argumentu bat esatea gertatu izan da betidanik zure, okei, boomer. Ez que azkeneko denboraldiak Drag Raceko azkeneko denboraldiak dirudute Drag Raceko lehenengo denboraldiak. Como una woman. Como una woman. Es que como una woman. Ba, como una woman gutxienez egin zuen zerbait zoragarria azkeneko pasarelan. Bai, hori bai. Biluztu zen. Bai. Biluztu zen. Bai. Bere zakila irean eta biluztu zen eta izan zen zoragarria. Provoke Society. Provoke Society. Horixe bera. Ze hori den espazio egiteko. Los Javis. Ez bakarrik espazioa, kontekstua ere bai. Bai, eta... Zuzarenean pertsona bat daukonia bere izen eta bere respetu eta bere notoriedade guztia, badakatzu malgutasun gehiago. Baduzu bidaren izun audioa soundboarda? Ez daukot. Bilatuko dut. Bilatu audioa. Ba, eske, iritsi gara momentu bat, non jendeak ja bilatzen du, drag izateko modu bat. Dela, como peluka hau super así, eta no seke, eta brillo asko, eta korse bat, eta no seke, eta dirudi. Hori, eta como begia super rasgau, super tal. Ez baduzu hori lortzen, como que tzara travestia, tzara baliozko travestia do denalakoa. Galtzen ari gara ere jendeak egitea txisteak edo humorea dragean. Osea, vale, misoginia, no, vale, hori ez. Full feroz, full servir, baina ere ditugu txisteak de cariño, métemela, la canción. No sé, eta holakoak. Edo generalian presentazio artistiko bat ez dena soy Sagitaria. Que maite dugu Sagitaria, vale? Baina en plan, presentazio eseniko bat ez dena normatibotasunaren hori da, behar dugu Jogurina Boroba, behar ditugu Las Felini, behar dugu olako jendear, behar dugu Divina Comedia. Divina Comedia. Bai. Dago, hau da dita de bain, cortesía de Drag Race España y creo que mínimo voy a quedar de reserva para la próxima temporada. ¿Hablaste el idioma de la verdad? Voy a servir coño. Una tía chulísima. Horiek dira gaur egungo homosexualak. Homosexualismo, eta ez ditut kulpatu nahi homosexualak. Kulpatu nahi dut... Homosexualismoa! No, kulpatu nahi dut violentzia estrukturala. Errezazioan gaude enemaita katxalein. Eta kapitulo honek triste jarri bat zaitu lasai urtengo gara. Baina urtengo gara Espain berdearekin. Ez, hori zamarrun. Bai, triste jarri zara kapitulo honekin. Zoaz oraintxe bertan denda batera, erosi Crazy Color bat, urdina, arrosa, laranja, dena delakoa, erosi eta jarri tinte bat ilean, kiskalilea eta atera kalera, eta zure amak editzean shock, en plan, zer egin duzu? Me la pela, eta piercing bat egin, eta tatuai bat hemen, eta atera kalera. Bai. Eta se acabó. Eta bozkatu. Ere. Hori da, maia politikoan egin daitekein gauza bakarra. Ere. Mesedez errespetatu legea zure borroka progresiboaren bitartean. Nabilia pasatzen pixka bat. Gaino, ongi dago. Amaituko dugu aurka. Ale, ba, honekin bukatuko dugu. Espero dugu ongi egotea, datorren astean ikusiko gara, ziurrenik gonbidatu zoragarri batekin. Satin Greco! Imagiatzen zu. Agur! Agur!